Man Ray artista dadaistak, emak bakia 16 minutuko zinepoema egin zuen 1926an. Lan esperimental eta berritzailea. Miarritze inguruko etxe batean errodatu zuen. Diotenez, emak bakia izeneko etxe batean. Arrasto horren atzetik abiatu da Oskar Alegria iruindarra. Ba, behin Londresen, Man Rayren erakusketa bat bizitatu nuen eta sorpresa galanta hartu nuen, zerenan, bueno, ni garai hartan pentsatu nuen Man Ray argazkietan ibili zela, bakarrik, ez? Negatibo jokuekin eta Kiki Montparnasse retratu hoiekin, baina antxe, ba, deskubritu nuen zinemagile bat ere zela, bai? Eta sorpresa bikoitza zen, zeren film hoien artean bazegoen bat euskarazko titulu batekin. Emak bakia, Eta ba noretzat horrek jakingura piztu zidan eta ba berehala ikusi nuen horren atzean historio potolo bat gordeta zegoela. Nimoz eta pasioz kontatutako historia txiki asko bildu ditu historia handi baten baita. Man Rayren arima berreskuratzen duen filma, bihurgunez eta ezustekoz betea. Nik erditzatzetan esaten dut edo maiz errepikatzen dut hau film inmobiliarioa dela, zeren persona bat etxe baten bila doa, eta food movie bat ere. Dela, zeren pentsatzen dut bakarrik abiadura motel batean, ez kotxez ezta bizikletaz ere, esan nahi dut bakarrik oinez, aurki dezakezu bideak ematen dizkizun altxorrak edo ustekabeko bitxikeriak. Azteko badago berreskurapen kimiko bat, hori da orain dela 15 urte Pompidou zentroak egin zuena, Man Rayren film guztiak zar berriturik. Baina bueno, badago beste berreskurapen lana, pelikularen izpiritua berpiztea, ez? Eta hori izan da nik egin nahi nuena, Ba, edo behintzat saiatu naizena. Eta lehendabiziko berreskurapen lanetan, ba, nitratoa erabili behar da. Eta bigarrenean, zoria erabili behar da.